Bertsolaritzaren inguruko bertsoaroa zikloak aurrera darrai, makina bat saio eta spektakuluekin. Bihar itzordu garrantzitsua izanen dugu arratsaldeko 8:00 bertso saioa Gurutze Plazako Institutuan. Berta, Maiandiko 6 bertsolari ariko dira, Julio Soto, Julen Zelai eta Eneko Fernandez, eta Maialen Lujanbio, Unai Iturriaga eta Sustrei Kolina. Gaur estudiora bertaratu da Julio, Nafarroko txapelduna, biharkoaren berri emateko. Egunon, Julio. Kaixo, egunon. Zer moz? Ongi, ongi, hementxe, txerriki txerraka. Bai. Saioa izanen duzue bihar, bertsoaroa zikloari esker, eta beti esan ohi da saio berezia, direla bautela bestelako xarma bat, eta kontei guzua berzer dela, eta... Bueno, zergatik bertsoaroaren xarma berezi hori ulertzeko, niri iruditzen zait pixkat bi ardatzetan edo ulertu behar genukela, batetik, ba bueno, zoritxarrez, Iruñan, Nafarroan bizi den egoera, edo pixka bat euskarak bizi duenez, berpizte hori, edo pixka bat lokatzetatik ateratze hori, eta bestetik, ba berdin gertatzen ari zaion bezala, bersolaritzari, alegia, bersolaritzare pixka bat loratzen ari dela esango genuke Nafarroan, orduan pixka bat bi lokatzoietatik ateratzen ari den mugimendu horren barruan sar daiteke bersoaroa, eta horregatik uste dutela nik berezia, pixka bat jendearen predispozizioa, jendearen gogoa, bersolarien anoski, ba, pixka bat berezia izaten da. Halako xarma berezi bat lortzen dute saioak, eta urtez urte ikusten ari da, zaleak ikusten du, bersolariok ikusten dugu, ba, entzule kopuruari dagokionez, ba, gora dijola bersoaroa, mailari dagokionez ere gora dijoala, Nafar bersolari gehiago ari direla sartzen tartean, orduan pixka bat... Faktore pila. Bai, faktore asko azkenan eragin dute bersoaroa berezi izatea. Galdetu behar nezun eraberean esperimentazioa izaten dela askotan, gakoa alako saiotan, ez ahit gaien aldetikan saiatzen dira gai jartzaia gauza berezia jartzen, doinu berri batzuk ere plazaratu izan dira bertsoaroan. Bai, esperimentazioak izan du azken urtetan toki txiki bat bersoaroan, enuk esango nik handia izan duenik, azken urteetan, bersoaroko azken saioak, Ainoaranburu gidatutakoak, ark bai izaten zuela, o izaten duela pixka bat esperimentaziotik gehiago, gaiei dagokionez, edo pixka bat formatuari dagokionez, baina bestela gainontzeko saioak nik uste nahiko normal xamar, edo bueno, behintzat plazako jardunari lotuagoak izaten direla, eta urten uste dut, ba, bueno, Ainoa ez dela egongo, eta iruditzen zait, ba, agian esperimentaziotik gutxiago izan dezaketela saioek, baina bersoaroak orokorrean ekintza berriak ekarriko ditu, errapa ekarriko du, umentzako ikuskizuna, Miren Amunizaren lan berria, orduan, ba, izango du aurtengoak ere esperimentaziotik, izango du berritik, ez da, bersoak beti dauka berritik, baina aurtengo bersoaroak ere berritik desente izango du, eta noski gero berso saiotan, ba, litekena da agian doinu berriren bat ateratzea, edo ez, edo bueno, dakiguna da seguru bersoak berriak izan behar direla. Eta entzulei dagokienez, esaten duzu urtero berrikuntzaren bat sartzen dela, ezagit entzule berriak ere erakartzeko plaza baden? Ba, nik uste dut bersoaroak naturalki ekarri dituela entzule berriak. Nik gogoratzen ez bersoaroan hasi berritan, badira urte desente, ba, bueno, jendea arrimatzen zen, baino saio batzutan, ba, askorik ere ez, eta Gurutze Plazako aretoa, ba, nahiko handia da, eta jende gutxirekin handiagoa ematen du. Eta, bueno, ba, urte zurte bertan kantatzen genuenok, eta ikusten genuen, ba, jende kopuru hori areagotzen zihoala, eta gero eta gehiago, eta azken urteetan, ba, izan dira saio batzuk, ba, aretoa bete egin dena, eta bete zenetan ere, ba, bete xamartua geratu dena. Orduan, bueno, bai, berritasun horrek edo pixkat esperimentazio horrek zale berri hori ere ekarriko zuen. Agian, ze bueno, berso zalea Iruñerrian, ba, badago zarra, baina badago berria, ez da, alegia, bersoarekin kontaktu handirik ez duena, eta pixka bat, bueno, bersoa berez kapaz da, entzule berria sortzeko, alegia, bersoarekin kontakturik ez duen entzulea sortzeko, baina batzutan mariketa berezi batzuk edo jolas berezi batzuk eta bueno, lagungarri izan daitezke erakartzeko, bai, izale berri hori erakartzeko, bai. Eta zu zenbat urtez kantatu zu, jada bertsoroan? Ba, ez dakit egia esan zehazki zenbat urtez, pentsatzen duela da biziko aldia,
bertsotan 15 urtekin hasi nintzen, ba 16-17rekin kantatuko nuela lehendabiziko aldiz. Ezakit, ba, bueno, 10 bat urtez edo nik uste kantatu izango dudala. Aurten izan da beste berrikuntza bat, bertsolari nafar gehiago sartzen alegindu direla, eta nahiko nuke esplikatzea zergatik den garrantzitsua tokian tokiko sortzaile horiek erakartzea eta ekartzea holtzetara. Oso garrantzitsua zergatik den hori, ba, bueno, berso munduan, eta, bueno, esango nuke gauza alegia alor artistiko guztietan, edo, bueno, alor guztietan, beti pixka batek kanpokoa ez dakit miresmen handiago ez begiratzeko joera egon izan da, eta bueno, kasu hontan berso munduan arrazoiarekin alegia, ba, bueno, Nafarrotik kanpora, Nafarroan bertan baino maila handiagoko bersolariak egon izan dira eta daude, bueno, hori gauza buka ezina da, baina horrek ez dukentzen Nafarroan ere bersolari on asko dagoela eta gero eta hobeak. Geroz eta usta hobea emango. Geroz eta usta hobeak heldu direla eta pixka bat bersolari horiei tokia utzi bertzaiela. Beraiek ere beren bersokera garatu dezaten, pixka bat plazan, ba bueno, ibili hori egin dezaten, lotxa horiek endu ditzaten, azkenan aukera bat izan dezaten kantatzerako orduan, eta horregatik da garrantzitsua, eta bersozaleak ere ikusi dezan, Nafarroan badaudela bersolariak, kanpoan bersoari on izugarriak daudela, emaila izugarrikoak, baina bertan ere bersolariak badaudela, eta gero eta ezakit politagoak esan nuko, baina bueno, gero eta bersoari hobiak daudela. Eta niztasun handiagoa ere bai. Bai, orduan aurten horregatik bersoaroa berezia da. Nik, bueno, datuak ez dauzkat esku artea, baina pentsatzen dut, inoizko Nafar bersoari kopuru handieneko. Bai, Lore Arburuak bertsozale elkarteko bai. Langileak kolaxe esaten zuen bai. Aurten berezik egin dutela postua, ezagut uste dut bertso saioako itzan hiru zaetela Nafarrak, aurretik finalean kantatutakoak eta gazteen saioak denak dira Nafarrak. Hori da, bai, gazteen saioak dena Nafarrak izatea, jo, gauza oso polita da. Ez taleak ikusten du bersoari gazteak badudela Nafarroan, bersoari gazte asko eta saio guztia Nafarrekin osatzea. Ba, bueno, erakusten du lan bat egiten ari dela bersoa Nafarroan, ari dela, bueno, elkartea ari dela bide bat egiten, eta fruitua jasotzen ari dela. Horregatik da garrantzitsua pixka bat, Nafarroi ere tokia uztea, esango nuke gure txeko saioan ez da, ba, erakusten duelako frutu hori jasotzen ari dela. Eta bertsoaroaz mintzatu gara Julio, baina zu plaza horrez gain bauzkazu beste hainbat, elkartetan, holtza, mila tokitan zaude, eta pixko nahiko nuke kontatza nola den zure eguneroko jarduna. Zer ritmotan zabiltzen, ez? Agendan aste honetan zenbat saio dauzkazu? Bueno, agendaren gora bera pixka bat, nahiko gora beratxua izaten da pixka bat errendantziari segiz. Bueno, aste buru batzu tokatzen dira bi hiru lau saiorekin, beste batzu tokatzen dira bakar batekin, beste batzuk gabe. Bueno, pixka bat, nahiko olatu gauza bat izaten da saioena. Batzutan gehiago ekartzen ditu olatu horrek eta bestetan gutxiago. Baina, bueno, azken aldian ni behintzat desente kantatzen ari naiz plazetan. Eta bueno, alde hortatik behintzat ez daukat kexatzeko motibo handirik. Beste gari batzutan, bueno, gutxiago ibili izan naiz, azkenean, ba, bueno, bersoaren kontuaren nahiko modakoa dela iruditzen zait. Bueno, txapelketek ere badute zer esana, txapelketetan egiten duzun lan horrek, ez bakarrik txapelketak, gero plazetan egiten duzun horrek esango nuke eragin handiagoa daukala. Alegia, plazetan zen maila erakusten duzun, edo zer eskaintzen duzun, ba, horren arabera, ba, bueno, gehixeago edo gutxixeago ibiliko zara, jakinda, ba, bueno, eskaintzeko asko duten bersolari asko, ba, badaudela. Bai, behar luketena baino gutxiago dabiltzala, eta, bueno, azkenean, ba, ulertzen ere ez da erretxa zergatik batzuk gehiago dabiltza, beste batzuk gutxiago. Bola daude ere, bai, bola daude, eta gero, ba, antolatzaileak erabakitzen du, ze bersolari deitu, orduan, nik beti esan izan dut, ba, berso saioenan dagoenik eta gauza demokratikoena dela. Ba, bueno, azkenean antolatzaileak edo festa antolatzaileak edo dena delakoak erabakitzen du onitari deitzea. Eta, bueno, ba, horren aurrean deitzen ba izute eta libretago gota zaude, ba, alik eta ongin egingo duzu.
Eta bestela, ba, bueno, beste gauza batzuk egiteko aprobetsatzen duzu asteburua. Eta pentsatzen dut kantatzeko aukera izaten ari zaren honetan nahiko finkatuta izanen duzula ze bertxokera mota plazaratu nahi duzun edo jadartz batzuk ikusiko zenizkiokela zure sorkuntza lanari eta, bueno. Bueno, ez dakit. Ez dakit. Galdera zaila igual. Ba, ez da galdera, ez da galdera zaila. Egia da, ba, saio askorekin zabiltzanean eta gauza asko bat, kantatzeko baino, esango nuke gauza asko entzuteko aukera daukazula. Ni bintzat, iruditzen zait gehiago ikasi dudala bestei entzunez nereak kantatzen baino, ez da, bestei entzuten diezunean gauza bat, edo beste, edo iruditzen zaizu, ba, bueno, zuk ere hori nahiko zenukela, noski beti zure filtroa eta zure begiak jarrita, eta, bueno, hor ibiltzen zara arrantzan, ez da, hau, jo, hemendik nik ere nahiko nuke, edo, jo, hau ze berso ederra izan den, eta zergatik izan da, ez, ederra, niri zergatik gustatu zait, eta pixka bat beste jentzun da lortzen duzu zuk ere zure pixka bat bide propio hori egitea, lehen esan dizuen bezala beti zure filtro eta zure begiekin, baina hainbeste urteta gero oraindik ez dakit ze bertsok eramota edo zertz ikutu nahi ditudan, gauza batzuk bai argi dauzkadala edo batzutan uste dudala argi dauzkadala, baina gero beste batzutan berriz iruditzen zaizu hortik etzen nukela joan berragian edo garatzen ari zara bai, erabat esango nuke nik uste bersoari guztion arantza bat dela hau, erabat urteak pasala pixka zure bersokera bilatzen ari zaren hortan, ba, batzutan uste duzu aurkitzen duzula, baina gero zaizu gustatzen aurkitu duzun hori edo gustatu zaizu, baina zerbait gehiago erantzina izen nioke, edo zerbait gehiago kendu. Fintzen duzun enean gerozta gehiago fintzeko joera hori, ez? Hori da, bai. Eta azkenean, ba, bueno, batzutan egia esaniko eskizofreniko ere izan daiteke, ez da, ez zeren bilazoa zen ere garbi ez daukazulako, eta, bueno, batzutan uste duzulako aurkitu duzula zerbait, baina gero etzaizu ateratzen berriz hori egitea, alegia, bota dituzu, ez da, alamoduzko berso batzuk, edo gustatu zaizkizun berso batzuk, zurea botan, baino gero zaizkizu ateratzen berriz horrelako bersoak, eta ezak izuz zergatik. Batekotasunak ez, etengabe bere burua inventatzen joan behar dut, igual ez duzu asmatzen batean, urrengoan baita. Hori da, eta ezak izuden, ez zaudelako behar bezala konzentratua, edo ezak izuden, gaiak ez izulako lagundu, edo galduta zaudelako berriz, edo, bai, orduan, bueno, azkenan bide hori da ederrena, pixka bat zure bersokera horren bila arizaren bide hori, aurkitu duzun ustea, gero ez, bai, ez. Bidean disfrutatzea, ez bakarrik bai. Norabaitera heltzeko helburuarekin egitea. Bai, eta gero askotan badu joera, ez da pixkat bersokerei buruz hitz egiten dugunean, eta ze bersokera da zurea, ze bersokera bilatzen duzu, edo, bueno, nik uste dut hori baino erretxeagoa dela bersoa. Kantatzen duzu, eta, bueno, gauza batzuk esan dituzu, eta gauza horiek esateko, ba, norberak dauzkan modu batzuk erresiago, ba, bueno, berez, dakartzalako gauzak esateko modu erresiagoiek barruan, beste batzuk, beste modu batez esaten dituzte, eta pixka nik uste naturalki utzi behar zaiola norberak daukan hitz jari horri bere bidea egiten. Pixka bat, neroni lehen da biziko izan nahi zortan, ba, bueno, bide bati segi nahi izan da, ba, azkenean zure hitzak atera behar luketenak baino okerrago ateratzen dira, eta pixka bat bideratu egi, ez? Bersokera batera bideratu egi, eta naturalidade hori, edo hitzek berez daukaten grazio hori galdu egiten dute. Horregatik, bersokeri buruz hitz egiten dugunean, lehen niona, nik uste, guk uste duguna baino errexiagoa dela bersotan egitea. Eta azken galdea, Julio, beste fazeta bat ere baukazu irakasle lanetan zabiltza, umekin bertso eskolak ematen, eta bueno, pixko konta iguzu, zer moz moldatzen zaren, ume artean, bertsoa zer den irakasten, zaila den, erronka bat? Bueno, irakasle nahi zen ez dakit, nuke, igual ala konsideratuko, ze, bueno. Bueno, ez dakit, bertso bideratzaile edo. Ez, esan nahi duze, bueno, bakarrik bitaldetxo hori ematen dizkiet klaseak, ia ziruri eman dizkien, eta bueno, erronka oso polita da esan, eta oso gustora sentitzen naiz. Umeekin, ba, bueno, azkenean, beraientzako oso gauza berezia delako bersoa, matematika eta kimika eta musika eta, bueno, enbeste lan eta ikastorduren ondoren. Sorkuntzarako aukera ematen die, behintzat. Ba, batean aurrei hori da, hitzekin jolasteko aukera hori, kantatzeko aukera hori, eta pixkatumeak sorgindu egiten dira
berso munduarekin, eta orduan, ba, bueno, ikusten dituzunean umeak hain engantxatuta, hain sorginduta, ez da, eta gainera zuri hainbeste gustatzen zaizun horrekin, ba, bueno, egia esan nik osongi pasatzen dut beraiekin, eta bueno, jakinda gero, bersoak eta sorkuntzak ze garrantzia daukan batipat, bueno, euskera oraindik aina hul dagoen lur honetan, ez da, ba, bueno, nik uste funtzio garrantzitsu bat betetzen duela ahozkotasun hori transmititzeak eta sorkuntza hori transmititzeak. Euskalduntzeko tresna bat ere bada. Bai, hori da, nik uste dut, bueno, euskeraz erreixago eta hauek hitz egiteko, ba, bersoak laguntzen, lagun dezakela, ez dakit laguntzen den, baina bintzat bere aletxoa jartzen duela. Orduan, ba, bueno, horren jakitun izan da, eta ikusita umeak hain pozik daudela, ba, bueno, oso, ni bintzat oso gustora egoten naiz berso eskola orduietan. Oso ongi. Gogora ezagun beraz, bihar itzordu garrantzitsua bertsoaren baitan, arratsaldeko 8:00 bertsosaia Gurtze Plazako Institutuan, eta bertan ariko da Julio, eta beraz gain Julen Zelaieta, Eneko Fernandez, Maialen Lujanbio, Unai Iturriaga eta Sustraiko Lina izanen dira. Julio kemandu gurean emanaldiaren berri, eta eskerrik asko hemen egoteagatik, Julio. Zait gonbitea luzatu nahi dezun, entzulei. Bueno, bersoak entzuteko goz dagoen hori, ba, badakin, non dagoen bihartzita eta ongi iturri izango da. Hori da, eskerrik asko. Zuri hau.